Bueno, izerri desente botatakoak, ze kanpaia be astero garbitu behar izaten zen, eta olioak eta aldatu. Bertako garbit gaiu hauek, lavajiasak edo, ze azkarrak, 2 minututan frum. Eta etxeko esati tardatzen du 3 ordu. Ez dakit, baina horrekin pasarte txiki bat badauket ezagun batena, jatetxe hontan antza denez ezomentzen ematen ezer edo ezomentzen uzten ez, pikatzeko hartzeko ezer, eta pertsona honek gosea zeukenez, alako xolomo iberiko bat hartu, eta horra jomentzen, eta baten nagusi ez etorrela, urduritasun horrekin sartu zea, lavabajiasen, fum, itxi, eta imaginatzeta, ez, xolomo iberikoa. Nik historien zunde dauka, ni badakit, ezin dut esan nondan, ez? Ez ezin da. Etzan urruti hemendik, ez? Baina ezin da esan, sekretu, sekretu gorde behar dira. Ez, ezin da. Eta zeg mouz gatu zan gero, xolomo hori? Temperatura baxuan. Aukera bat izan daiteke, oine, betxo, temperatura baxua esan duzuela. Aste artean zerbait imar dago temperatura baxuan, betxo. Hor daukau, gaiua daukau kriston tremankulua erabiltzeko, eta uste dut 2 aldiz erabili duela, arrautzak eta honei temperatura baxuan egiteko, bai, baina beste 10.000 gauza egin aldie, eta otuko zait, aste artea da baratzeko eguna. Bai, txoine, honi ze gertatu zaio. Askatu inzaio. Jarraitu. Bale, nik, hemen, betxo, etorri hona kamara, betxo. Zelako txitxirio batzuk, hemen egin da, ero etxian egin dakuak, konparatuko zuen. Alambe, alesek, esaten du, hemendik txerresai eskia, saltxitxa batzu, txoixo mutur bat, olkie, patata batzuk. Bitu, horreiten zutena da, Uruguayen patatak eta batatak, boniatoa, aluminio paperean bildu, eta hemen iskina batean jartzen zuten. Eta hor, suabe, ordu betian ero, egin da eratzen ziren, eta beste ikutu bat zeukaten. Hau, nik uste jaione, listo dukadala. Orduan. Dominatuta zuk ere hori. Bueno, dominatuta, ontsa esango zut, bitxo. Azala hau izaten da, batzutan gertatzen da gauza bat, orduan, holan kontu pixkatekin. Bai, azalana nahiko amorragarri izaten da bai horri txasten denen. Ja, baina azala, platera arrai eta dana azalakin atera, mesedez. Jendiak eskatzen duenean ni, arrandegire joan, da ja, niri jastiate galdetzen. Baina, dana hori bada, betiko galdera bat, ez? Azalakin osalik gabe. Ez? Eta arraie azalakin. Eta gero, hori da, etxen kendu nahi baduzu urrengo baten erakutsiko dizugu, oso errisa da, ez? Baina... Zigzag moduko baten izateko, listo. Eta oitu inbar diela, nik hori frutakin, eta gure umek eta udaria eta fruta, danak azalakin jaten dute, eta hortara oitu behar ditugu, ez dakit. Nik hemen iragazki txiki bat izan manu eskura, hau erresago ingo nuke ikusten hemen. Patxadakin, baina, neko. Jaione, kanpinen gaude. Patxada gabe nahu. Kanpinen gaude. Kanpinen bakizu da improvisazioa. Hori da, Eta hau, lehen, bitu, ez zate gogoratu, Jaione, vigiliako eltzekariainik piperrautz pixka botaten dio. Uste izango zen, lapiko batean, ez, piperrautze bai. Piperbeltza ez. Eta lapiko batean, hemen bota baino lehen hau, botalko genion, piperrautz pixkat, gorri, gure piperrautze betikoa, olioa, eta horren astu, eta gero hemen salteatu, eta horrek emango zion, bere ikutu. Baina, horri improvisatzen. Segurerako plana hau, zino beha da, hola gaina, ez? Eguraldi honekin, holako eguraldikin izan duk, hor, bai ero, bai, berez, gezurrezti bez, egia esango du. Berez, inbar gendun, gu vigiliako eltzekari betiko era, baina eguzkia ikusi dut esan dugu, venga, guazen zua ematen, eta parrian ez da egin nola, baina hau prestatu beharra dago. Eta hoxe dugu, improvisazioa. Hori, zemuz? Gutxi gora bera... Bale, behar duena da oinarri bat. Sendoa, hain sendoa, etzenuke harinduko? Amigo, bani. Txitxirioen ur pixka batako jo. A ber, oin naztu. Poliki. Krema nahi dut. Krema moduan, gehiago. Eta ez dio kamuflatuko txitxirio ure horrek patatan, ez? Ez, baina guk, a ber, errezeta hontan, normalian patatak jungo ziren txitxirioekin batera, ez? Bai, arrazoi. Orduan, guk gaude egiten betiko errezeta, baina teknikak aldatu, eta azkenean... Trampantojo edo lako... Ez, baina goi mailako zukaldea hitza zer da, betiko errezetak hartu, eta egosketa teknikak ero aldatu, ero prestatzeko modua aldatu, ez?
Ja, bererara, ja, errezeta aldatu bit. Makia, zer pasatzen zaizu ba? Lasai, ez dakit, ze oso krematxu utzi behar duzu. Ez dakizuk esan zenbat. Ez dakit, ez? Nik mazakote ikustet eta horretik Bai. bainotzuk esan, Bai, garai batetan etxiak horrekin ingo zituzten. Bai, hau esan dakoa, olako zemento Hain lodi edo. aldao. Nei zementoa iduritzen zait, baina bueno. Venga, bota pixka gehiago. Uste izu. Hoxe ba, ikusten. Uste izu pixka, baina, kutu bat, Mitxu, hani bien bitartean, hemen, asenarioan, berregeiek ez daukagu, baina asenarioan ostoak hartu, eta hauek emango diote, ez dakit inoiz probatu duzuen, baina intzazu egun baten, saltza berde bat, lehatza saltza berdian, Azenari ostokin? Azenari ostokin. Eta usaindu, eta azenari usai ikusgarria dauke. Oketxeko adi, Horregatik dakita honek usai ukingo dola. Vale, listo? Listo. Vale, karri. Hementxe, nire lanak. Vale, oin lasai, oin deskantzatu pixka. Oen presabarikoa ni hementxe garituko naiz. Esto presaik. Bueno, oinarrian gure patata pure pixkat. Gero, Txitxirioak txingarretan. txingarretan indako txitxirioak. 007aren olio. Anastasioren errezeta. Txak, txigortu eta hor. Ziozo bat probatzen bere hola? Bat. Wow, honek ematen du esnak. Txak. Wow. Hau, hemen, eta oin. Mm. La crème de la crème. Koiara bat. Eskerra honitz. Ez duke zer. Gure etxeko zerbak, horkoak. A ver. Da, guain ze falta zaigun hau dastatzeko, hoxe, beste goiara bat eta beste sardeska bat. Ekipo, Ales, bi koiara mesedez. Beti onduan duzunaz fiatzen mazara, ondo gidatuko zaitu. Beti. Biziaro aurre ikuspen planak. Bidelaguna izatearen balioa. Laboral Kutxa. Banka kooperatiboa. Eroskin maite ditugu gabonetarako prestalanak, eta aurten hain berezia denez, are gehiago. Aditasunez eta luzaro lan egiten dugu. Beti irri batek. Behar duzun guztia, aurki dezasun. Edo zer aukeratzen duzula ere, dirua aurrez dezasun. Eta nahi dituzun gabonak ospa ditzasun. Betiko ilusioarekin. Eta lehen eguneko konpromisoarekin. Zurekin gabona gabon. Azkenean itxasora ateratzen nahi. Arazoa da nik zerbait esan, eta zuk lagoa izetara zabaltzen baldin baduzu bazaki dala zurekin fidatzerik dudan. Begoña, zure eskola graduatua ere beharko dut. Faltsifikatuko diazu bat. Aterako. Zure salmenta ondo egin da. Zertan izara? Ez zertan ere ez, lagun batzuekin izketan. Guazen, gaur gauean, atal berria, ETV baten. Orain zure marbuak euneko zekale irinarekin, bikainak bestera batera gozaltzen hasteko, zekalezko marbu berriak osoko zekale irinarekin baino ez. De Artiach. Ragoien patua zure eskuetan dago. Gidariak erakutsiko dizue bidea. Prakak. Aportu zaizki. Lagundu irukote bitxi honi bere abentura magikoan. Ni gertunako borrokarako. Dragoiaren gidaria, abenduaren lauan zinemetan. Zorteon! Txikitu egingo ditu. EITB-den eskutik. Gonzal Mendibil naiz. Eta poeta. Kantu hori
zurea Xavier eta nik gaztetatik hasi nintzen kantuan eta uste dut lehenengotariko nire kantua lixe zela. Zure kantu musika bihurtu nuen eta gogoan zaitugu, benetan, poeta ondin eta herrikoa zinen. Askatasun eguna. Eroskin maite dugu gabonak prestatzea, eta urtengo urte berezian are gehiago. Behartuzuna aurkitu eta edozer aukeratuta ere aurrez dezazun. Horregatik, produktu aukera zabal batean, bigarren alea 60% deskontuarekin. Esaterako, eroski basiko tarraixka guztietan eta adierazitako eroski turroietan. Zurekin gabonak gabon. Olentzero eta Mari Domingi. 3 errege magoak. Papa Noel eta Rudolf, Oreña. Gabonetan gauza honak beti batera gertatzen direlako, pakete bana ezinak prezio hobe ezinetan Euskaltelen bezeroentzat. Estrenatu Samsung Galaxia 51 hilean 10 eurotik hasita eta Lenovo tableta hau 0 euroan eskuratuko duzu. Lortu dendetan edo euskaltel.eusen. Jaione, aginaldorako gogoz geratu zara? Ados, arrazoia emango dizut. Asmatu duzu bai zerpa purearekin eta baita vigilia heltzekariarekin ere. Ikusten? Bai, presabariku doktorea egin duzu gaur ere. Ongi pasa asteburua, gu astelenean itzuliko gara. Honegin. Azken ikutua. Hemen honitzen pentsatzen, Jaione? Ura hau, berotu, eta onduta bebai igual sopa, bueno, aurrera hau dugu. Bai, hau bere olare txuroso dao, ez? Bai, hemen oin, hori, saiatu behar da, Piskat dan hartzen. Txitxirioak, makaiagoa, purea. Bueno, nahiago atera zaitela, baizu, bitu, presabarikuko errezeta kusi duzu, ez da? Ni bataiatuta eta nago, baina holako gauza jatea gene, igual, vigile egiten hasi beharko betxian. Zer? Aginaldoko urdai azpikoa. Hau? Astelenen zuekin. Postre, superona. Arratsaldeon, Moduz abenduaren 4. da gaur ostirala. Euskaraldiaren azken eguna balorazioa ere egin dute berehala hitz egingo dugu horri buruz, eta Durangoko azoka abian da. Ostirala izan da zinea, ahosa hona, Aitor Rabala, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ilaski. Hasi zara, kotilatzen, online saskian zer sartuko duzun Durangoko azokan? Bai, normalin beti papelian apuntatzen dugu, zerrendatxu boltzilun sartuta Durangora juten garinerako, baina ongotan, ordenak gailuan, hor post-it digital horietako baten apuntetxua gartu dut. Bai, ikusi egingo dugu, liburuak nondik aterako diren, berehala landako egunera goazelako, abenduaren 4. gaur esan dugu 8. bitartean ezoiko egoeran, ezoiko azoka, Durangoko azokan erakus mairik ez, Iban Bengoetxea arratsaldeon, baina liburu eta diska eta nobedade eta euskal kulturgintzak behar duen guztia bai, arratsaldeon ze moduz, Iban? Arratsaldeon Ilaski eta arratsaldeon etxean zaudeten Ahosahoko ikusentzule guztioi ondo, baina aldi berean sentsazio oso arraroekin. Hasi da aurtengo Durangoko azoka eta ez da gutxi taupadak jada martxan daude, baina benetan hau horrela ikusteak benetan tripako minak ere bizkat sortzen ditu, baina martxan da eta ea arrakastatua izaten den. Urtero egiten duten lan eskerga, urtengoan lan hori biderkatu egin da. Hortaz hitz egingo digu jarraian Izaskunek, Gerediaga elkarteko kideak Izaskun esaten ari nintzen, kosta ala kosta martxan jarri duzuela, nola dijoa lehenengo egun hau?
Gora beratzu, izaten dabil, ze goizean lehenengoko 10 bueltan, lehenengoko eskariak jasoten hasi gara, gero, sistemak bertan bera itxi gaitu, eta orain dela, zer ordu erdi izango da martxan ipini dela, beraz, ikusten dagoanari esan, dagoaneko, bai, erosi leitekela Durangoko azokako webunean, erosi leitekezela liburu, diskoak eta bestelakoak topau zein kiesenak. Eta gora beratzua izan da, baina, arrankau dugu, kostada. Hortxe albistea beraz ahosago ikusten ari zareten guztioi, trabak gaindituta berriz ere webgunea martxan da, hain zuzen ere urtero hau ikusten dugu jendez gainezka, aurten etxetik goxo-goxo egin behar dugu bultzadori. Hori da, etxetik streaming bidez ikusi zeinkiez antolatu dugu zan egun ekitalditik gora, etxetik klik eginez erosi mesedez, konsumitu euskal kultura da euskal sortzaileei emoiozue bultzada bat, eta gero nik Durangarrei eta Durango ingurukoei esango neuskioe aprobetxetako, holan, egun ekitaldi bertoko sortzaileak ez da egunero langorik gertatzen, 4 egunetan eukingo dugu guzti horrek eta etortzeko urreratzeko, baina sarrera erreserbatuta mesedez, ez daitela inorretorri sarrera erreserbatu barik. Esan dut, hemen hau horrela ikusita, bizka tripako minak ere sortzen direla, zuei ere hasierako orduetan sentsazioa nolakoa izan da hasierako une hori? Ez dakit, gazi gozoa, ez dakit ezke danetarik pizkat, ez? Tristura emoten dutzu, hau dana estan ez beteta dagoanen eta jente ez beteta dagoanean, holan utzutzik ikustea, gero gainera webgunearegaz eukidugun arazoagaz, hortxe ongara danak tentsinoan eta arduratuta, baina, martzan dago, goizean, ikasle goizeko lau alkarrezketak eta saio horrek oso ondo urten dago, oso polito joan da, eta gustora geratu dira bai parte hartu daben sortzaileak eta gero ikasleak eurepe oso gustora, eta, badinotzut gazi gozoa, hortxe, gauza batzuk ondo urten dabe, beste batzuk, hobetu beharrean. Azaldu iguzu nola den funtzionamendua. Gu hemen gauden minuta hauetan ikusten dut hemen batzuk jada paketeak egin bildu eta bidaltzen ari direla. Bai, guk jasoko dugu, sistemak berak emongo duzku ze eskari egindan, eta gero hemen ikusten dozu ez mailan ordenatuta liburuak, orduan bertora etorri, liburuak batu, eta gero kajak egin. Egia da guk txibatoa badaukagu, hau da, liburu bat agortzear dagoala ikusten dugunean, eta agortzen danean esan gura da, guk hemen ez daukagula liburua fisikoki, orduan eskatu egin behar dautzagu argitaletzeari ekarteko, orduan batzuetan ikusiko dozue agortuta, argitaletzeak erabaki dauelako, nahikoa gehiago ez dagoela Durangora bidaliko, edo laster eskuragarri, horrek esan gura dau, eskatu egin dugula eta etorriko dela, orduan barriro salmentan ipiniko dela, hori argitu gura do, ze batek igual sustoa hartu leike, eta momentu honetan adibidez badagoz batzuk laster eskuragarri, gertatzen dana da, horrek argitaletze horrek ondino estoskuela ekarri euren liburua, katalogoan sartuta daukin liburua, ez da bela bertora ekarri. Urtero Euskal Herrian hitzordua izan da, egun bat edo beste hartuta Durangora hurbiltzera. Eguraldi iragarpenek diotenez, giro makurra izango dugu hurrengo orduetan Euskal Herrian. Orduan, etxetik goxo-goxo, nola parte hartu genezake Durangoko azokan? Guretzako da eguraldirik onena hori, aurten behintzat Durangoko azokarentzat. Durangoko azoka.eus, hori da erreferentzia. Ze bertan topauko dozue egitaragoa eta gainera zuzeneko bi kate izango dozue, bi telebista kate egongo dira gure webunean. Bata landakon zer gertatzen dan eskeniko duena eta bestea plateruenan zer gertatzen dan. Plateruenan goizeko 11etan hasi eta gaueko 9 10 gutxiago arte, kontzertuak izango dira eten barik edo etena izango da, baina desinfektatzeko plateruena bera, eta landakon barriz goizeko 10 hasi eta arratzaldeko 8 arte. Egoera aldrebesa da, zeharo, baina Euskal Sortzaileak ez dira geldirik egon, eta 2300 produktu eta ia 900 nobedade aurten sortutakoak. Nik uste dut, sorte handia daukagula kulturzaleok daukaguzan sortzaileak eukita. Benetan da aberatza egiten da bena. Holango urte baten, 800 produktu barria ataratea, horrek zerpentzau emon beharko leuskio eguri. Pandemia edo itzialdian egon garen bitartean, zenbat disfrutatu izan dugun doan, sortzaileek euren eskuzabaltasun guztiagaz emon deuskuena. Nik uste dut ontxe dela momentua eureri emon deuskuen guzti hori bueltatzeko. Guk bide bat epinten dugu, bide asko dagoz, hori eskerron hori bueltatzeko. Durangoko azokak eskaintzen dagoena da, bide bat
klik egin eta erosita, aurten modu horretara, euren eskuzabaltasun hori eskertzeko eta, bueltan emoteko, ez? Izaskun eskerrik asko azalpen guztioengatik, bezarkada bat eta animo urrengo gunetarako, bezarkada bat horrelaxe distantziak mantenduta, animo utzi goiari eta ea dena ondo ateratzen den, informazio asko eman digu, baina ez du aipatu edo ez dugu aipatu hasiera ekitaldi ofiziala inaugurazioa laizter izango dela arratsaldeko 6etan hemen landako gunean bertan, eta ondo baldin baderitzozu ilaski, inaugurazio ekitaldi horretan parte hartuko dutenekin hitz egiteko aukera izango dugu, minutu gutxi barru. Bikain. Iban Bengoetxe eskerrik asko, Izaskun Ellakuria Garibe eskerrik asko, Gerediaga elkarteko kidea legin berezi egin dute, azoka egiteko, egoera honetan azoka egiteko, eta azokari ikusgarritasun hori emateko. Esan digu berak 800 nobedade, 800 berritasun, eta gure maitasuna, gure kultur sortzaileei bueltatzeko, pandemia egoeran ere gauzasko eman dizkigute eurek, aukera izan daitekela. Arazoak konponduta, sistemak arazo batzuk izan dituelako goizean, eta sistemako arazoak konponduta ikasle goiza arrakastatxo eginda, abian Durangoko azoka. Albiste bat dakar, Aitor Abaroak, abia puntu, gure gaurko zinearen atalean Elliot Page izango da. Ikusi dugu, albistea informatiboetan aste honetan. Bai. Ez dakit, albiste da. Ez dakit, albiste izan beharko leuken ala ez honek, ez da? Baina, bai, Elliot Page, orain arte, ez? Eta orain arte, bintzat, Ellen Page modura ezagutu duen aktoriaren inguruan, ez da? Ondala urte batzuk izan zen bai albiste, hitzaldi oso, ezaguna izan horretan, jakin araziban besterik barik, emakumiak maitxe ebasala, edo gustoko ebasala, ez da? Bere sexu saletasunei dagokizonez nola baita esateko. Eta, oi hartzun handiz eukiban, ez? Hitzaldi horretan ikustezan oso barrutik kontateban zeo zezala, eta, askotan Hollywooden, sarizak banatzen dira zein, eta halako aldarrikapenak egiten direnean, askotan pixkat gidatuta edo prestatuta egoten dizen horiek, kasu honetan ikustezan, berak sufritutako, barruan eruan eman sama handi bazala, eta hori askatziak, zelako mesedia eta zelako ongi izati ekarri eutzen, ez da? Eta, gabiltz juno pelikulan ezaguna Ellen Page 2008an armariotik atera zan era publiko horretan, asko mugitu zan mesua bebai, esan duguna, hemen oso modernoa gara danok, baina esan gustatzen dan, esaten, emakume gustatzen zaizkiola aktorea izan da. Bai, eta batez be Hollywooden, esatutena ez, Oscar sarizen banaketa baten olako hitzaldi bat egiten da, eta sala guztia txalotzen dau, eta zabaltzen da, eta emoten dau oso aurrerako jatizela, baina gero, estatuatuar gizartia berak, ingurune batzuk oso aurrerakoik eta beste batzuk oso atzerakoiak. Eta Hollywood bera ekoizlei daukizonez, eta bizkat boterian dauden gentiari daukizonez, oso atzerakoia da, ez da? Eta zailtasun asko aktore hauek, alakuak publiko egin da bezenak, gero, egiza da, lan egiteko zailtasunak eta aurkitzen da bezala, ez? Orduan, areta albiste handizago izan da, Ellen Page zanak esatia ez, bani bitu ez, Elliot Page naiz, neska gorputzian jaso nintzen, baina argi nik barrutik mutil sentitzen azela, eta hori komunikatu bat sare sozialetan partekatu dau, bere sentipen hori guztiak aldarrikatzen, esaten oso posik daola erabaki hori publiko egitearen hartu da belako, baina aipatzen hori oso zaila dela, bakizela inguruak oso kontrarako jarrerak eukiko da bezala, eta, alde horretatik sortu da bai, bere babesteko eta alde eta alako egoerak bizia bezen jentiari babesteko mugimendua sortu da, baina esan duguna, argi eukitza hau ez tala dana dano goiaz aurrera eta zailtasunak handizatira zela. Twitterren eta bere aldeko mezu ugoldea jaso ditu, Elliot Page aktoreak transgeneroa dela iragarri duelako, lehenengoan kasartzan egin dudalako, emakume dela esan da, berak sentitu izan duenien, eta orain ja iragarri du, emakume gorputzean egon arren. Eta oso kuriosua da, albistetan sartzen basara, adibidez, jarri duen bideo horretan, YouTubeen bertan, aurkitzen mozu bideo hori, jartzen da, Elliot Pageek kontatu ebanian lesbiana zala, eta, orduan Ellen Page, berak esan dau Elliot dela, lehin be Elliot zan, ez da? Eta orduan, kontra esan norberari bez, irudiak jan ikustu oso neska zan, baina Elliot Page da, eta berak dala esan badau, orduan basan ez da. Eta orduan, kuriosu ez bideo eta da ikustia. Azkenin oso bidali dalako gure pentsaeri ez, horrela erakutsi digutelako, nahi dut esan, bere iztu egiten dugu
neska eta mutilen artien generoari dagokionez, Hori da. bi sistema binario baten gaude, eta ez da pasatzen ezer sistema binarioa zabaltzen badugu, eta beste pertsona batzuk ez badira eroso sentitzen sistema binario horretan ikasiko danok, ez da, normaltzeko balio izango duelako nek danak. Egin duzu zerrenda bat? Bai, zerrendatu bat. Gai hartuta pelikulei dagokionez? Bai, baina batez behot, pelikula handizak, incluso Oskarretan eta urteko pelikula honen artiz sarituak izan dizen pelikulak be badaoz, transgeneroaren kontua landu da benak, ez da? Baina, bueno, nahiz hau izan dute pixkat hurbileko, hor ikusten dugu, Boys Don't Cry bat, ez da? Ja urte batzut tirala, eta meretzikua, Hilary Swankeaz, hau izan zen pixka bat barrerak apurtu ebasana, ez? Lehenengo pelikula handiza, ez? Gaiza lantzen emana. Gero etorriko zen The Danish Girl, ondala urte gitxia, urte batzuk. Baina nahi izan dute bilatu hurbilekoago dira zen pelikulak, ez da? Eta, bueno, dokumentaletara jo, hau da. Iruditzen jat kaso hauetan, fikzioi askotan gai hauek lantzeko, esaten dugu behin baino gehiagotan oso interesgarria dela, baina iruditzen jat gai honeaz pertsonak eurak, benetan bizi da ben hoien testigantzak eurak ikustiak, benetan injar bereziagola, ez? Eta zorionez, gaur egun internetain eskuragarri daukagun honetan, dokumental pilo bat auskagu, gainera denporaz belarri gabiltzanok eta laburrak izan aldira zenak, eta oso eraginkorrak halako gaitza lantzeko, ez? Eta orduan dokumental hauetako batzuk aukeratu daz. Bale, besan dugu, Boys Don't Cry hori eta Danish Girl, pelikula ezagunak eta gaia mai gainean utzi dutenak, eta bestelako zerrendatu eta hasiko gara, ikusten gabiltzalako ze pelikula gadan, Bai. Eta, hau aipatu duguna, ez da, hori, garrantzitsua, ez, Oskarretan eta bebai, bez hori, ez, nola baita, publiko orokorrera zabaltzeko, baina esan dakua, nahi neuke jo testigantzetara euretara, ez da, orduan, lehenengoko aukeratu dana The Trans List, eta hau, interesgarri iruditzen jat, ze aurretik be, HBO ekoiztetxe modura, The Black List edo The Latin List moduko beste dokumental bardinak jaleratu ditu. Eta hemen ze ikusiko dugu. Ikusiko ordu bete eskaseko dokumental bat, non 11 pertsona euren testigantzia emoten entzungo dugu. Bata bestien, tartekatzen doiaz, 11 pertsona horrek, eta hemen dago danetik. Dago, estatu batuetan nahiko ezagunak dira zen aktore eta ekoizliak, baina daoz kirolari, goi-mailako kirolariak, daoz enpresariak, daoz artistak, pixka danetik, ez da, perfil aldetik. Eta pelikulia da hau, euren testigantzia, euren eguneroko bizitza, familia, maitasuna, lana, euren egunerokoan, zelan bizi izan da ben, ez da, prozesua guztiza. Eta da benetan oso impactantia zelan esateko. Begizetara begiratzen daoz, eta kontatzen daun hori guztiza da, eurak benetan barrutik bizi izan da bena. Gauza honakin, alde positiboakin, baina gauza zail eta komplikatuakin bebai, ez da? Eta pelikula honetan kuriosua da, pixkat, ezagunenak dira zen horietatik aparte, pixkat, ez ezagunak ez, dira zen pertsona horien testigantza horrek, zelako injarra hartzen da ben, ez? Eta batez be horraitzik aukeratu dudaz, estilo honetako dokumentalak, ez? Zelako garrantzitsuan, egoera honetan dagoen pertsona horietako bakoitzari, entzutia, ulertzia berak zer daukon, berentzako zelako zailan, inguruko ontzako zelako zaila izan aldan hori gestionatzia, eta, testigantza hauek, iruditzen jat oso interesgarri galdira izela izan, danontzako pixkat, begiradia zabaltzeko eta ulertzeko izan alda. Zalantza barik, beti esaten duguna, lehenengo pertsonan kontatuta gauzak zenpatia sortzen dan. Itzaldi bat entzuten zoazinien, bate kontatzen dizuni lehenengo pertsonan berie, eta honelako dokumentalek horretarako balio dute, eta azkanien entzuten hasi eta ikusten zu. Eguneroko edala, jende askorentzat hau dana, eta... Eta hemen ikustu zu, ez dago gero artxiboko irudizak bere prozesua edo txikitzen zelako, ez, da, pertsona horrek kontatzen, benetan eurak zelan bizi damen hori, ez? Eta ez dago zu denporarik distrairuteko edo beste gauza batzutan pentsaten hasteko, ez? Entzuten zauz eta benetan engantzatzen du. Itxurona, Bai. Beste bat, askotan aipatu, adibidez, emakumeen inguruan gaizak landu dugu zenean, emakume izatiak gaur egun ondinoko ze pisu euki aldaben, baina gainera emakume eta baltza basara, are gehiago, edo emakume eta pobrea basara ere gehiago. Imaginatu, trans modura identifikatzen den pertsona bat, baina bizi basara, erlijio oso zorrot, zurrun eta atzerakoia daun ingurune baten. Hau da, transmormon. Hemen ikusten dugu neska hau, mormoi
inguru baten bizi da. Mormoiak oso radikalak dira, euren erreligioari dagokionez. Bueno, 15 minutzuko dokumental bat, labur-laburra, inok ezin jau, esan ez dauka denporarik interneten eskuragarri Vimeon dago ikusteko, eta ikustia, hor irribarra ikusten dugu, baina 15 minutzutan identifikatzeko, ostras, ez da bakarrik norbere generuaren gaineko, arazo edo zalantza edo eztabaida hori eta aurrera zelan egin argi ez ikustia, baizik eta inguruan daukasun, gizarte, familia bera izan aldana, oso hurbileko daukasun jente horren presioia izan aldana, berak sortu aldotu zen, gainerako zailtasun horiek, Eta beraz, hori, 15 minutzukua da adibidez hau, eta hori, esan dakoa. Ze interesgarria, Bai, eta batez bezan dakoa, gaur egune oso interesgarri guztien jat, aipatu dugu, azkan urtitietan Netflix, HBO, plataforma ezberdinak.